Xabi Prietorekin. Xabi, garaipen handia gaur San Mamesen, 1-3, oso gustora. Bai, oso gustora, ez, uste dut oso partida ona egin dugula, aurreneko zatian desente kostatu zaigu, baina uste dut taldeak ondo reakzionatu duela beraien golaren ondoren, eta gero bigarren zatian eroso ibili gea eta uste dut garaipen merezita. Taldea bolada bikainean dagoel. Bai, ja partida asko dira, ez, galdu gabe, taldea lan oso ona egiten ari da, hor goian mantendu nahi dugu eta horrela jarraitu behar dugu lan egiten. Zer sentimendu jende guztiarekin ospatzen garaipena? Oso polita, ez, beraiei eskaini nahi genien, zeren oso aste polita izan da danontzako, ez, jendea kriston ilusioakin zeon partido honei begira eta beraiei eskaini nahi genien, ez. David Zurutezarekin, David, garaipen handia gaur San Mamesen. Bai, zelai zaila da, Atletik bakigu ze jokalari ditun, ondo jolastu dute baloia, eta nik uste ondo ibili garela, ez, bai. Gaur buelta zelaira, azkeneko minutuetan, zer moduz sentitu zara? Ondo, oraindik ritmoa falta zait, badira ja 6 aste, naizela jokoan sartu, eta orain ritmoa hartzen, da pixkanaka, pixkanaka ber sartzen naizen talde hontan, ez, gaina zaila dago. Taldea bikain ari da, goian berriro ere, gaur partido ona bigarren zatian batez ere, dena oso ondo doa. Bai, dinamika onean gaude eta hola jarraitu behar da, ez, berdin lan egiten eta goruntz begira. Asier Illarramendirekin, Asier, gaur garaipen handia San Mamesen. Bai, ez, importantia zen irabaztia gaur, partidu gaitza izan da, hasieran pixka kosta beintzaku, ez, eurak fuerte hasi dira, baina gero euran golatikan aurrera pixka bat aurrera utzi dugu, empatatzea lortu dugu, eta hortikan aurrera gero bigarren zatixa eurak ere fuerte hasi dira, baina guk eukiren aukera sartu egin dugu, eta gero nik uste atzien ondo aguantau duela, ez. Asier, ze sentimendu, aste oso berezia izan da, jendeak golak egiten gau eginez, gaur oso pozik jendearekin, ospatzen. Ba ez, hombre, derbixia betiri espezialak, ez, da bestera bat bizitzen dira, ez, da gaina irabazitxa, gehiago handikan, ez, da esate dizut, 3 puntuak, importantiak dira hor segitzeko, eta ia linea hontan segitzen, ez. Con Antoine Griezmann, Antoine, victoria 1-3 en San Mamés, gran victoria hoy. Bueno, la verdad que sí, ¿no? Era un partido importante para nosotros y para la gente y nos ha costado entrar en el partido porque ellos nos han presionado muy bien y luego al final hemos volvido al marcador y luego nos hemos llevado los 3 puntos. La segunda parte ha sido mucho mejor, ¿no? El equipo ha controlado mucho más el partido y con los goles se ha puesto por delante. Habéis estado controlando mucho mejor el encuentro. Eso, hemos estado más tranquilos, más posición y luego a la hora de atacar con más facilidad, ¿no? Hemos estado muy tranquilos arriba y las ocasiones que hemos tenido las hemos metido. ¿Qué habéis sentido luego celebrando con toda la afición el triunfo ahí en una esquina? Mucha alegría, ¿no? Hacía muchos años que no habíamos ganado aquí en San Mamés y la verdad que para ellos también es importante. El equipo está en una línea magnífica y sigue mirando hacia arriba, ¿no? Que no pare esto. Ya, pero hay que tener los pies en el suelo y seguir trabajando como estamos haciendo. Nos quedan muchos partidos todavía y luego ya veremos cómo va la cosa.